urtero bezala ikasturte amaierara iristen ari gara. Aurten, bosgarren eta seigarren mailakoek dantzak eskainiko dizkizuegu, hasieran. Ondoren, kantzuriko abesbatzak eskainiko digun kantak entzuteko aukera izango dugu. Aurrera, bosgarren maila. Da zure eskutik kilometroak egin, herriaren begietan ospatzerik ikusi, gose egitenen izenean, Vatikanoa erortzen ikusi. Da zure eskutik debekaturiko egin, tiroka dabiltzan aurra jolasetan ikusi, preso egitenen izenean, arresiak zutan ikusi. Zure eskutik aurrurik gabe bizi, aldaketa bat munduan bilauretik ikusi, herri zapalduen izenean buruak erotzen ikusi. Da zure eskutik bidean aurrera egin, negarrez bizi direnen irrifarrea ikusi, zeruko egrisen artean argizpi berriak ikusi. Hori lausotzen, zauririk zabaltzen. Da zure eskutik udako gauzen.